Informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Amiantoaren biktimentzako konpentsazio funts bat sortzeko lege proposamena behin betiko onartu dute gaur Senatu Espainoleko osoko bilkuran. Ekimena Gasteizko Ganberaren lantalde batetik abiatu zen duela 11 urte. Hasiera batean funtsak 25 milioi euro jasoko ditu estatuko aurrekontu orokorretatik eta pertsona orok bere lan etxe edo ingurumen eremuan amiantoaren eraginpean egotearen ondorioz osasunean izandako kalteak konpontzeko balioko du. 11 urteko tramite luzea amaitu du amiantoaren biktimei kalte ordain emateko legeak. Espainiako Senatuak gaurko saioan onartu du biktimei laguntzeko funtsa ia aho batez aldeko 259 boto izan dira eta aurkako bakarra. Hasiera batean 25 milioi euro izango ditu funts horrek, baina hilabete batzuk beharko dituzte 100 biktimak lehen ordainak jasotzeko. Funtsaren araudia egin gabe dagoelako. 3 hilabete dituzte horretarako. Biktimen elkarteak Madrilen izan dira gaur eta hainbat euskal senatariren eskerrona jaso dute, haien presioa ezinbestekoa izan delako legea egin ahal izateko. Horrela aritu da Idurre Bideguren EH Bilduko senataria eta Nerea Edo EAJko senataria. Esta proposición de ley, que crea un fondo de compensación para las víctimas del amianto, llega por fin a la última fase de su tramitación gracias al trabajo incansable y a la perseverancia de muchas personas que en esta carrera de obstáculos no han tirado la toalla. Por tanto, es un día histórico, porque es la primera vez que se aprueba una ley por iniciativa de un Parlamento autonómico y es un día histórico porque se hará por fin justicia y paliaremos el daño de muchas víctimas. Así que hay una responsabilidad pública de dar respuesta y compensar el daño, porque faltó prevención y faltó acción protectora. Y no podemos olvidar que el amianto sigue entre nosotros. Y ahora corresponde su retirada, pero esta debe ser en condiciones, porque si no vamos a generar más víctimas aún. Esto no se puede consentir. Era berean argi berdea eman diote memoria demokratikoaren legeari. Batzorde konstituzionalak PPek, Voxek, Ciudadanosek eta UPNek aurkeztutako betoak atzera bota ondoren. Memoria demokratikoaren lege proiektua joan den uztailaren 14an onartu zuten Kongresuko osoko bilkuran. PSOEren eta Unidas Podemosen gobernuak babes nahikoa lortu ondoren, EH Bildu bezalako taldeekin akordioak lortu ondoren. Guztira Senatuko talde parlamentarioek 521 zuzenketa partzial aurkeztu zituzten, naiz eta EAJak bere zuzenketa bakarra erretiratu zuen eta Espainiako errege titulua kentzea eskatzen zuten talde ezberdinen beste bi zuzenketa ez ziren tramitera onartu. Entzun Koldo Martínez eta Estefania Beltrán de Heredia senatariak. En Geroa bai, pensamos que esta ley debería actuar como la confirmación unánime por parte de todos los grupos del Senado de nuestro rotundo rechazo al uso de la violencia para conseguir réditos políticos. Tampoco quieren que se restablezca la verdad de lo ocurrido. Ustedes no quieren reparar a las víctimas porque quieren seguir cubriendo con ese manto de silencio esa etapa de totalitarismo fascista para ver si con el silencio llega por fin el olvido. Amiantoaren funtsak 25 milioi euro jasoko ditu estatuko aurrekontu orokorretatik eta onartu berri den diru partida aipatuta bada besterik. Izan ere Espainiako gobernuak oniritzia eman dio 2023ko aurrekontuen lehenengo zirriborroari. Seguru asko egitasmoak aldaketak izango ditu talde parlamentarioekin egin beharreko negoziazioen ondorioz, baina jadanik arlo sozialeko zeinbait neurri agertzen dira zirriborroan. Ongizatearen estatua indartzeko inoiz egindako gastu sozialik handiena osatzen dutenak Espainiako gobernuaren hitzetan. Así que, frente al ruido y las estridencias, estabilidad, seguridad, protección y avance para nuestro país, en una hoja de ruta clara que tiene como principal objetivo dar tranquilidad a la ciudadanía y recuperar la dignidad de las personas, cohesionando nuestro país desde el punto de vista social. Gai zaldatuta berriz, irailaren lehenean, indarrean sartu zen Bilbon ibilgailuen araudi berria, zeinak alde zaharrerako sarbidea mugatzen duen. Ordenantza mugikortasunaren eta jasangarritasunaren
arloak egin zuen, baina aurkako kritikak medio orain Bilbok malgutu egingo ditu alde zaharreko autoentzako murrizketak, saltokiei baimen mereziak ematea kasuz-kasu aztertzen ari da udala, banaketan laguntzeko eta bezeroen mugikortasuna errazteko. Juan Maria Aburto Bilboko alkateari galdetu diogu aferaz gaurko egunean, entzun. Gure asmoa da gure alde zaharra babestea. Hortik aurrera, guk nola ez, bakigu gure alde zaharra eremu komertziala dela eta babestu behar dugu baita ere ekonomia hori eta lagundu nahi diegu merkatariei beraien negozioaz aurrera ataratea. Eta baita ere, bakigu jende asko bizi dela eremu horretan. Bestaldetik, Europako batzordeak bigarrenez adierazi du Eusko Jaurlaritzak legedia bete duela Zaldibarko zabortegiko luiziriaren aurretik eta ostean ere bai, hala azaldu zuen atzo Arantxa Tapia, ekonomia garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburuak gobernu kontseiluaren osteko prentsaurrekoan. Europako legediaren ustezko hauste bat ikertzeko eskatu zioten San Lorenzoko bizilagun elkarteak, ekologistak martxak eta Zaldibar argituk Europako Parlamentuari eta horri erantzunez Europako batzordeak ebatzi du ez dela lege hausterik egon. Ulertzen dugu Tapia andereak eta Eusko Jaurlaritzak erabiltzea hauz ikusten dute haien burua zuritu behar dutela arlo honetan. Ze hemen gainera gauza guzti hauen aurretik badago logika eremuan kontu bat, aizu. Hondamendi hau gertatu bada, eta horren gaineko jarduera ekonomiko horren gaineko kontrol publikoa Eusko Jaurlaritzari badagokio, eta gertatu dena gertatu bada, eta Eusko Jaurlaritzak ez badauk gainolako ardurarik, nor dauka ardura hemen? Ez dakit, langileak, akaso, edo oso zaila da ulertzea. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez, 60 urteko basoko langile bat hil zen atzo Aulestiko Urriola auzoan makina batek harrapatuta. Iturri horren arabera zuhaitzak mozten ari zen behargina medikuak istripuaren gunera iristeko hilik zen. Lab sindikatuaren zenbaketaren arabera aurten beharrean zela hil den 60garrena da. Euskal Herrian basoan lanean hil den 3. hain zuzen ere. Idiazabalen hil zen lehenengoa ekainean eta Zeanurin 2. abuztuan. Mobilizazioak antolatuko dituela jakinarazi du Labek, gainera salatu du basoko lanetan jarduten diren enpresa gehienek ez dituztera betetzen euren betebeharrak segurtasunaren arloan. Siemens Gamesak iragan astean, Espainiako estatuan 475 kaleratze egingo dituela iragarri ondotik, atzo izan du lehen bilera sindikatuekin, bertan, zuzendaritzak zehaztu zuen, ez ziela kontratua berrituko Agredasoriako lantokiko behin-behineko 80 langileri, gainera, 452 kaleratze bulegoetan izango dira, Sarrigurenen, Zamudion eta Madrilen, baina oraindik ez dute zehaztu lantoki bakoitzean zenbat. Hurrengo bilera urriaren 13an egingo dute. Gauzak horrela, elak kezka handiz ikusten du egoera 2018tik hona kaleratzen inguruko beste 3 negoziazio prozesu izan dituztelako. Puirre Mirez, elaren Industria Federazioko ordezkaria da. Kaleratzeak planteatzea beraien gestio akatsak nolabait konpontzeko ez du uste dela irtenbidea. Nahi duguna da etorkizuna bermatzen duen plan industrial sendoa eta hori eskatzen diogu, eta nahi duguna da hemendik urte batara berriz egoera berdinean ez aurkitzean askatuak daudelako langileak. Gizarte arlora saltoa, abortuaren aurkako kontzentrazioak itzuli dira Euskal Kliniken aurrera legez debekatuta egon arren. Duela hilabete batzuetatik ona, lege berri batek espresuki debekatzen ditu horrelako elkarretaratzeak, klinika horietara joaten diren emakumen eta haien profesionalen aurkako jazarpen modutzat hartzen baitira. Igor Elberdin, Askabideko arduraduna da, entzun. Jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joten gara, denuntziatzen dugu justizian, eta atzokoan bai Gasteizen, segan Donostian ez, Gasteizen identifikatzeaz gain, santzieten hemen izintutela egon,
eta orduan beste toki batera joan dira beraien protestak egitera. Donostian berriz, identifikatu bai, baina jarraitzen utzi diete beraien protestekin. Gabon, asteazkeneko lerroburuak hala, heldu diezaiogun egunak utzi digun argazkiari, amiantoaren biktimentzako konpentsazio funts bat sortzeko lege proposamena behin betiko onartu dute gaur Senatu Espainoleko osoko bilkuran. Posgarria gutxinez, maila bateko justizia lortzeko aukera. Urtek luzatu dira, baina irutzaigu behin orain senatuan eta urtean bukaerako gutxinez izatea eta kalte ordain batzuk gutxinez denak izatea. Irutzaigu, urtetan matraka ematen jardun geanak, emaitza jasoko dugula, eta maila horretan, posik. Gaurkoan, Alaitz Argandoña eta Joserra Becerra izan ditugu eguerdiko solasaldian, eta hala aritu dira haiek ere gaia zentzun. Lehen komentatu duguna, azkenean zuzalatzen duzu zeo zer, eta gero urteak eta urteak pasatzen dira, norbaitek erabaki bat hartu arte. Eta nik uste dut, honeta, gauza bera zorintzekoa dela, baina berandu, oso berandu jendea hil eginda honesegatik. Gainera, hainbat eztabaida egon dira, bai ea izango zen guztiontzat edo ez bakarrik, igual langileentzat beste erabaten egingo zala. Nik uste dut, osasungintza on publiko eta duina eukitzeko guztiontzat izan beharko dela, eta momentu, eta honetaz hitz egiterakoan horretaz hitz egiten ari gara, ez? Osasuna da lehentasuna, eta gero orduan izan beharko da guztiontzat, bai langileentzat, bai besteentzat. Kasu honetan, dena ez da bidezko. Ez da bidezko langile bat gaixotasun bat izatea, lanera joateagatik. Ez da bidezko irabaziak lortu dituen enpresak ezerez ordaintzea eta diru publikoarekin ordaindu behar izatea. Ez da bidezkoa hain denbora luzea egotea, eta esaten da biktimentzako funtsa da, baina gehienetan zoritzarrez eta tamalez zenitarteentzako funtsa izango da. Eta ez da bidezkoa oraindik ere egotea legearekin ea onartzen den eta pozik onartzen delako, baina legea onartuta gero etorri behar da. Dekretua, arautegia, eta nori bai, nola eta noiz, eta hau jarraituko da luzatzen, eta ez da bidezko, ezer ez da bidezko. Arratsaldean egiturazko neurriak sustatzeko hitzarmen bat proposatu du EH Bilduk ongizate hitzarmenak 10 neurri jasoko ditu, 5 ongizatearen oinarri materialak bermatzeko eta beste horren beste aberastasuna banatzeko. EH Bilduko koordinatzaile nagusia Arnaldo Otegik egungo egoeraren irakurketa orokor bat egin du. Ukrainiako gerraren ondorioei, joera autoritario eta neofaxisten gorakadari eta atarian dagoen errezesio ekonomikoari erreferentzia egin da. Inbertsio ekonomikorik eta humanorik onena gerra gelditzea dela dio. Horretarako negoziazio mahaiak eta soluzio diplomatikoak bideratu behar dira. Gurea herri ekimena eta herri dinamika sustatzea delako, eta zentzu horretan iruditzen zaigu jendeak askotan nolabait ere eskertu egiten dula munduan gertatzen diren, Europan gertatzen diren, Estatuan gertatzen diren, eta Euskal Herrian bertan gure nazio zarrean gertatzen diren gauzen inguruko gida bat, gutxienez gauzak ulertzeko, eta guk gida bat daukagu. Aspaldidanik azterketa terminoetan esaten ari gara badirela munduan, eta guri ere nolabait ere eragina egiten diguten hainbat tendentzia strukturalak gaur guretzat komenigarriak direnak
nunbait berriz ere errepikatzea eta berriz ere zuekin konpartitzea. Guk aspaldi esaten ari gara, badela lehia bat munduan, munduaren kontrolerako, munduaren hegemonia ekonomiko eta politiko eta militarrerako, lehia hori badituela protagonista ezberdinak, nagusiak Estatu Batuarrak eta nagusiak Txina, eta momentu honetan oso kezkagarria den egoera bat bizitzen ari gara, ez munduan ez daudelako beste gerra batzuk, baina bai Ukrainian gertatzen ari dena. Orduan, komeni da bergogoratzea gu lehenengo momentutik Ukrainiako gerra sortu zenetik zeintzuk izan ziren egindako erreflexioak uste dugulako gaurkotasun handia dutela. Gu lehenengo momentutik nolabait ere esan genuen etzela bidezkoa, ez geundela ados eta Putinek egindako erasoaren aurka geundela erabat. Eta hori lehenengo momentutik argi utzi genuen. Baina gogoratu behar da ere, momentu berean esan genula, guk eskalada militarraren aurkakoa ginela, guk armak bidaltzearen aurkakoa ginela, horrek eskalada batetara eramango gintuelako, eta guk soluziobide diplomatiko baten aldekoak ginela. Orain, ikusten ari garena da, nolabait ere, armak bidaltzaren aldekoak apustua biderkatzen ari direla, eta eskalada gero eta gehiago eramaten gaituela estenatoki oso peligroso batetara. Orduan, gaur, berriz ere, esan behar duguna da, gauza bat guretzat funtseskoa dena. Inbertsio ekonomikorik hoberena momentu honetan, inbertsio humanorik hoberena momentu honetan gerra gelditza dela. Eta ez dagoela beste alternatibarik horretara. Eta horretarako bideratu behar direla negoziazio mailak, eta horretarako bideratu behar direla soluzio diplomatiko. Bestalde, Juan Maria Aburto Bilboko alkatea, elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Berriz ere, Bilboko alkate gaia izateko erabakia, pozik eta ilusioz eta erantzukizunez ere bai hartu duela adierazi du. Bilboko egoera ekonomikoaz galdetuta nabarmendu du Bilbok izugarrizko erakargarritasuna duela eta horren erakusle dela enpresak Bilbora etortzea, martxan ipini duela Bilboko dorrea, eta ikusi duela segituan bete dela enpleguaren egoera ere gero eta hobea delako. Nik esango nuke momentu honetan Bilbok izugarrizko atraktiboa duela, ikusten ari gara, nola enpresak etortzen ari direla, gaur be, adibidez, geure gobernuko batzarrean hartu dugu erabaki bat, gobernuaren eskuetan ipintzeko Zorrotzaurreko beste partzela bi, parke teknologikoa garatzeko, horrek esan nahi du, gero eta enpresa gehiago interesa dutela eremu horretan egoteko, eta ikusi dugu baita ere nola diputazioa eta udaletxearen artean martxan ipini dugun dorrean, Bizkaiko dorrean, bat dorre horretan, ikusi dugu nola lehenengo momentuetatik bete egin direla. Horrek esan nahi du, egoera ondo doala, enpleguren aldetik baita ere ikusten dugu, gero eta egoera honean gaudela, baina baita ere zan behar dugu, ziurtasun eza izugarria dagoela momentu honetan Ukraina gerra dalata, eta prest egon behar gara egoera horri baita ere aurre egiteko. Uste dugu, Bilboko egoeran eta edo Bilboko finantzak nahiko onak dira egoera horri aurre egiteko, baina ikusi behar dugu nola datozen hurrengo hilabeteak. Mugikortasunaren arloari dagokionez, alde zaharreko autoen mugikortasuna arintzeko neurriez galdetuta adierazi du beren helburua gune hori babestea dela, hala ere nabarmendu du gune komertziala dela eta beren xedea ere badela, bertako merkatariei laguntzea eta bultzada ematea. Merkataritza, gure dendak, gure Bilboko dendak, Bilbo beti izan da hiri komertziala eta geure asmoa da holantze mantentzea. Baina gure ohiturak erosteko, aldatzen ari dira. Nik beti erosten ditut neure gauzak, behar ditudan gauzak Bilboko dendetan, nik ez dut erosten interneten bidez edo beste erabaten bidez, neure semeak beste modu batetan egiten du, gazteek beste modu batetan, eta kontutan hartu behar du
geure Bilboko kaleetan dendak izatea beharrezkoa dela, eta hori babestu behar dugu, hori da geure asmoa, plan estrategikoa daukagu merkataritzekin Bilboko udaletxean, eta geure asmoa da plan hori garatzea, Bilboko merkatariei laguntzeko, bultzada emateko, eta guretzako sektore ekonomiko oso importantea da enpleguren aldetik baita ere garrantzitsuena. Bilboko segurtasuna izan du hizpide eta nabarmendu du baliotzat jo dutela aniztasuna, gero eta anitzagoa izango da hiria eta pertsona ezberdinen arteko elkarbizitza da haien helburua. Hori horrela, adierazi du 25 neurriko segurtasun hitzarmena dutela eta neurri guztiak martxan daudela, gehitu du baita ere, gero eta polizia gehiago dagoela Bilboko kaleetan. Ez da ona izan, ze lapurketak egon dira, eta esan behar dut hori iraganean berba egiten dudala. Egon dira lapurketak, momentu honetan dauzkagun datuen arabera, badirudi egoera bideratuta dagoela. Nik barkamena eskatu nien baita ere merkatariei, ze ni plenoan euki nuen interbentzio bat, esanez, nuela ezagutzen denda bati 6 lapurketa egin zizkiotela, eta azkenean bazegoen bat, nik begiratu nuen epea desberdina zen, baina bazegoen bat, eta hori kontutan hartu behar dugu. Azkenean, momentu honetan eta gaur esan dezaket, delitu egilea atxilotuta dagoela, horrek esan nahi du Bilboko kaleetik eta Santutxu kanpotik egongo dala, hori da importanteena, azkenean poliziak egin du beraren lana, juezak baita ere egin behar dute beraien lana, eta denon artean lan egin behar dugu, eskuz lotuta egin behar dugu lan merkatariekin, Santutxu auzo komertziala izateko, hori da geure helburua eta horretarako borrokatuko dugu. Lan gatazken bueltako berriei erreparatuta berriz, esan dugu lerroburuetan ere, Siemens Gamesak 352 langile kaleratuko ditu bulegoetan. Zuzendaritzak lehen bilera egin du sindikatuekin, baina oraindik ez du argitu non izango diren kaleratzeak. Sandra Urrak azalduko digu. Alemaniako energia berriztagarrien enpresaren Siemens Gamesako zuzendaritzak astearte honetan sindikatuei jakinarazi dienez, enpresako langileen doikuntzak mundu osoan 2009 kaleratze ekarriko ditu datozen 2 urteetan. Estatu osoan galduko diren 475 lanpostuetatik 352 administrazio arlokoak izanen direla, eta Sarriguren, Zamudio eta Madrilgo zentroei eraginen diela azaldu dute. Asteasu eta Mungiako lantegiak ordea kaleratzetik libratuko direla jakinarazi duten arren, asko dira oraindik airean dauden xehetasunak. Elaren Industria Federazioko ordezkaria den Puy Remirezek egoera nolakoa den azaldu du. Atzo esan zuten, hoietatik 123 no renovaciones edo ziela, guretzako guztiak kaleratzeak dira enpleguaren suntxiketa. Gaur egun 1.700 pertsona baino gehiagok lan egiten duten Nafarroako Alemaniako enpresaren bulegoan Sarrigurenen. Ela sindikatuak salatu du azken 4 urteetan kontratazioek gora egiten jarraitu dutela eta horrek erakusten duela ez zela doikuntzarik behar eta konpainiaren kudeak eta akatsak langileek ordaintzen ari dituztela orain. Kaleratzeak planteatzea beraien gestio akatsak nolabait konpontzeko ez dugu uste dela irtenbidea. Nahi duguna da etorkizuna bermatzen duen plan industrial sendoa eta hori eskatzen diogu, eta nahi duguna da hemendik urte batetara berriz egoera berdinean ez aurkitzean askatuak daudelako langileak. Hortik aurrean izango gaituzte. Enpresak enplegu mahaia deitu du urriaren 13an sindikatuekin akordio batera iristeko helburuarekin.
Bestalde, Bizkaiko zahar etxe pribatuetako langileek urteak daramatzate langile falta eta ratio eskasak salatzen. Horri gehitu behar zaio COVID-19 pandemiak sektorean azaleratu dituen bestelako problemak. Izan ere, pandemia baino lehen ere langileen kopurua txikia zen, babes material nahikorik ez zuten eta protokoloak ez ziren egoitzen beharretara egokitzen. Bizkaiko Foru Aldundiak halaber zerbitzu pribatu hori finantzatzen du eta aurrekontua handitu arren langileen lanbaldintza berdinak direla ohartarazi dute beharginek. Bestela esan da, zaintza eta egoitzak negozioa direla mahai gaineratu dute. COVID-19 pandemia baino lehen Bizkaiko zahar etxe pribatuetako egoera latza zen. Langile kopurua txikia zen, babes material nahikorik ez zuten, protokoloak ez ziren egoitzen beharretara egokitzen. Zahar etxe pribatutako beharginen baldintzak estrukturalak dira. La situación es la que viene siendo recurrente año tras año, finalización de convenio tras finalización del convenio. Urteak daramatzate langile falta eta ratio eskasak salatzen. Pandemiak egoera okertu ez duela, azeleratu baizik argi utzi dute gainera. Que parece que desde que la pandemia ha ocurrido, la situación ha cambiado. No, se ha visibilizado, pero la situación siempre ha sido nefasta. Bizkaiko Foru Aldundiak zerbitzu hori finantzatzen du eta aurrekontua handitu arren, egoitzen egoerak eta langileen lan baldintzak berdin jarraitzen dute. Baina dirua ipinitza gandia, 7 gehiago, patronalak esaten dute, ez da bela egingo esebe, zondinuko nahi dabe gehiago. Bestela esan da, zaintza eta egoitzak negozio dira. Las residencias empezaron a ser un negocio, porque quiero dejar claro lo que digo, esto es un negocio. Esto es un negocio, han metido fondos buitres que lo único que hacen es lucrarse con el dinero público. Lan zama onartezinak dituzte ratio eskasen eta langile faltaren ondorioz. Aldundiak egoiliarren zaintza egokitu nahi du. Egun, elak egindako ikerlan baten arabera, egoitza batean bizi den pertsona batek 24 ordutan ordu bateko arreta jasotzen du. Guk esaten duguna gitxienez 2 ordu zaindu bilakola pertsona bakoitzari. Horretarako plantillak bizkoitu inbiarriaz, birritxan ipini behar diraz. Baina euren planteamentua da, on momentuan ez da belandatuko ezer, beste modelo barri bat, hau unidades konbibenzial esaten da, baina horrek ez dago aldatzen hori errealitatea, eta hau, ero ratioak handitzen diraz, ero hau kalitatea gero eta gitxiago izango da. Ordea, LAB sindikatuak manifestaziorako deia egin du hezkuntza legearen aurreproiektuaren kontra. Sindikatuak zehaztasun gehiago eskatu ditu zentroen betekizunei dagokienez, hau da, euskararen eskakizuna edota irakasteko eredu bakarra. Hala, desadostasuna azaleratuko dute bihar Gasteizen, eguerdiko 12etan Bilbo plazan hasiko den manifestazio batean eta hezkuntza ordezkaritzan amaituko dena. Eusko Jaurlaritzak irailaren 14an hezkuntzaren legearen aurreproiektua aurkeztu zuen. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan indarrean sartuko den hezkuntza legearen zirriborroak zenbait erreakzio eragin ditu euskal sindikatuetan baita eragiletan ere. Sindikatuek zehaztasun falta salatzen dute. Hala da, LAB sindikatuak manifestaziora deitu du euren ekarpenak kaleratzeko. Nahi dugu alde batetik LABen izenean pixkat langileak mobilizatu, bai eskoletan eta bai familia edo guraso diren horiek, eta gero beste alde batetik ere lanean ari gara beste sindikatu eta eragileekin ere mobilizatzeko. Guk egiten dugun lehenengo balorazioa da aurkeztu zaigun lege aurreproiektuak hutsune asko dituela. Orduan, hutsune horien aurrean ekarpenak egin ditugu, aurkeztu ditugu jada, eta ekarpen horiei balioa emateko eta gainera benetan nahi duguna lortzeko, uste dugu mobilizazioa importantea dela. Lau ardatz ditu LAB sindikatuaren ekarpenek, aurrera pausoak, langileak, betekizunak eta inbertsioa. Azken hau azpimarratu nahi izan dute, legearekin lotura ez izan arren aldarrikatu behar den eskakizuna delako. Aurrekontuak datoz, eta guretzat importantea da aurrekontuetan benetan hezkuntza inbertsioa handitzea. Eta esaten dugu, eta sindikatu guztiak oradoz jartzen gara, behintzat Europako batazbestekoa dela barne produktu gordinaren 6%, orduan. Beste sindikatuei dagokienez, Esteilazek salatu du Jaurlaritzak hezkuntza privatizatu nahi duela eta legeak hainbat hutsune dituela. Elak berriz lan baldintzen mahai baten osaera sindikatuen eskaerak bideratzeko eskatu du.
ikasleak grebara deitu ditu ikasle abertzaleak. Urriaren 27-ako astearte honetan Eusko Legebiltzarraren aurrean egindako prentsaurreko batean iragarri du. Euskal Herri osoko ikaslei egin die ikasle abertzaleak hilabete amaieran grebara batzeko deia. Hain zuzen, bigarren hezkuntzakoei. Horregatik, ikasle abertzaleaketik, erreforma prozesuaren aurrean antolatu eta kaleak hartzeko deia luzatu nahi dugu. Hezkuntza sistema kapitalistak aldaketak egin behar ditu bere forma eta edukian. Izan ere, hezkuntza akumulazio ziklo kapitalisten beharren arabera diseinatzen da, eta sistema kapitalistan merkatuak behar duen lanindarra ekoizten da bertan. Eta Bizkaiko metalgintzan lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta FVEM patronalen elkartea. Dagoeneko 12 batzar eduki dituzte bi aldeek, hala ere sindikatuen esanetan patronalak ez du borondaterik negoziatzeko. Joan den astean bildu ziren azkenekoz eta FVEMek proposamen berririk ez zuela eraman ohartarazi zuten sindikatuek. Egoera horrela, Labela, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebara deitu dituzte Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak, urriaren 27-ako, 28-ako eta azaroaren 2-ako. Asteazkenean iragarri zuten lanuztea eta gaur deialdiarekin bat egin duelak. Bizkaiko metalgintzan greba hotzak berriro. ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebara deitu dituzte Bizkaiko metalgintza sektoreko 52.000 langile. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta FVEM enpresarien elkartea. Irailaren 26an bildu ziren azkenekoz eta urriaren 13an berriro batzartuko dira bi aldeak. Hala ere, joan den asteko bileran patronalak ez zuela soldatak eguneratzeko proposamenik egin ohartarazi zuten sindikatuek. Izan ere, sindikatuek behin baino gehiagotan salatu dute patronalak ez duela borondaterik negoziatzeko. Egoera horrela, Bizkaiko metalgintzak urratsak eman behar dituela eta langileak aktibatzeko garaia dela nabarmendu dute sindikatuek. Edonola ere, ELA, LAB, UGT eta Comisiones Obrerasek ostegunean agerraldia egingo dute zetasun gehiago emate aldera. Bestaldetik, aipatu dugu lerroburuetan ere, Zaldibarko zabortegiaren harira gertatutako istripuaren argibide eske Ermuko San Lorenzo auzo elkarteak, Zaldibar argitu plataformak eta ekologistak martxan elkarteak Europako batzordera jo zuten, bai Jaurlaritzak argitara eman du, Europako batzordeak eginiko txostenean jasotzen dena eta bertan lakuak Zaldibarko hondamendiaren inguruan izandako jokabidea babestu du batzordeak, bai hondamendia gertatu aurretik baimen administratiboak banatu eta zabortegiaren kontrolari dagokienean eta baita ondoren ere larrialdi aurre egin eta ingurumena babesterakoan. Udane Arbeok azalduko digu. Europako batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin eta beraz honen jokabidea babestu du. Bai hondamendia gertatu aurretik baimen administratiboak banatu eta zabortegiaren kontrolari dagokionean eta baita ondoren ere larrialdiari aurre egin eta ingurumena babesterakoan. Halaxe iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Emaitza bezala aipatzen du ez dagoela inungo lege austerikan hemen prozesu guzti honetan eta Europar Batasuneko lege guztia betetzen dela eta nolabait abala ematen dio Jaurlaritzak Zaldibarren egiten duen ekimen guztiari. Eta akatsa beste nonbait egon litekela iradoki du sailburuak. Europako Batasunak egindako txostenaren arabera zehazten da 2020an hasitako ikerketaren arabera agintari eskudunek Europar Batasuneko legeria betetzen zela bermatzeko beharrezko neurriak hartu zituztela. Kasurako zabortegia ustiatzen duen enpresari baimena ematean, zabortegia ustiatzeko fasean baldintzak betetzen zirela egiaztatzeko kontrola jarraipenak eta aldizkako ikuskapenak egoki egin zirela dio txostenak.
Bestalde azpimarratzen da istripuaren ondoren Jaurlaritzak premiazko neurri zuzentzaileak hartu zituela giza osasunean eta ingurumenean eragin negatiboak murrizteko. Azkenik batzordeak gertakariaren ondorioz agintariek hartutako neurriak aipatu ditu txostenean, hala nola Zabortegiaren inguruan eta Ermua eta Eibarko hiri inguruetan airaren kalitatea etengabe zaintzea. Gaineratzen denez, erregistratutako enpresa espezializatu bati agindu zitzaion amiantoari buruzko ikuskapena egiteko eta Zabortegiaren inguruko ingurumen laginak eta analiziak egiteko. Testu inguru honetan nabarmentzekoa da Europako batzordeak ebaluatu duen informazioa honako hauetan oinarritzen dela. Batetik Ricardo Environment enpresak egindako kanpo auditorian eta bestetik batzordeak berak Eusko Jaurlaritzari eskatutako informazioan. Zaldibar argituk baina azaldu du Arantxa Tapiak aipatutako txostenak 3 orrialde baino ez dituela eta Jaurlaritzak igorritako informazioa bakarrik hartu duela kontuan. Gogoratu du gainera CEDEX lan publikoen ikerketa zentroak 224 orrialdeko peritu txostena egin zuela eta hainbat akats aurkitu zituela Zabortegiaren ibilbidean zehar. Zaldibar argitu! Zaldibarko Zabortegia 2008ko otsaiaren 6an eraitsi zen eta 2 langile lurpean geratu ziren, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran. 2008ko abuztuan Sololuzeren gorpuzkiak aurkitu zituzten, baina haren lagunarenak hondakinen azpian daude oraindik. Gertatutakoaren argibide eske Ermuko San Lorenzo auzo elkarteak, Zaldibar argitu plataformak eta ekologistak martxan elkarteak Europako batzordera jo zuten. Bada Europako batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin. Horren aurrean Zaldibar argitu plataformak azaldu du Europako batzordaren ebazpena Eusko Jaurlaritzaren jokabida zuritzeko izan dela. Txosten hori egiterako orduan Europako batzordea Jaurlaritzak bidalitako dokumentazioan bakarrik oinarritu dela dio Zaldibar argituk eta 3 orrialde besterik ez dituela. Plataformak nabarmendu du 2021ko abenduan CEDEX lan publikoen ikerketa zentroak 234 orrialdeko peritu txostena egin zuela eta hainbat akats aurkitu zituela Zabortegiaren ibilbidean zehar. Proiektu teknikoetan Zabortegiaren kudeaketan eta jardueraren kontrol publikoan. Txosten horren inguruan Eusko Jaurlaritzak oraindik ez du ezer esan. Plataformaren hitzetan Jaurlaritzak ere badu ardura Zabortegiaren hondamendian, bere lana zelako haren gaineko kontrol publikoa egitea. Eusko Jaurlaritza arazo honen parte da, parte garrantzitsua. Bestalde gogoratu behar da oraindik bigarren prozesu judizial bat dagoela irekita Durangoko epaitegian Berterreko arduradunen aurka, ingurumen eta osasun publikoko ustezko delituengatik. Gauzak horrela gertatutako ahantzuran ez erortzeko Zaldibarko hondamendia antzerkira eraman dute Axut eta Arte Dramak elkarlanean. Arkaitz Kano eta Ximun Fuchs dira zuzendariak eta elkarrekiko duten konplizitateak eraman zituen 2 sortzaileak duela urte eta erdi hondamendia izeneko obra ekitera. Urriaren 14an ikusiko du argia antzezlanak Luson, Lapurdin, baina aurrerago ere Euskal Herri osoan ikusteko aukera izango da. Europako batzordeak bermatu egin du Lakuak Zaldibarko Zabortegiaren kudeaketaren inguruan egindako jarduera eta ondorioztatu du ez duela EBko legediaren urraketarik antzeman. Zaldibar argitu taldeak 3 orrialdeko dokumentua dela azpimarratu nahi izan du. Ikerketa beharrean txosten bat eta Eusko Jaurlaritzak helarazitako informazioa izan dutela aztergai besterik ez. Eberen txostenarekin Eusko Jaurlaritzak euren erantzukizunari buruzkoak itxitzat eman nahi izatea salatu du Zabartek euren burua zuritzeko beharra dutela iritzi du. Horrelaritu da Leire Regadas lankidearekin eguerdiko magazinean, entzun. Europak egindako txosten horrek, ze zuentzat, zen baterainoko zinezgarritasuna du eta zer esaten da zehazki bertan? Bueno, esaten den lehenengo gauza da, ikerketa horretarako informazioa nondik jaso duten. Eta jaso dute Eusko Jaurlaritzak eman dioten dokumentaziotik. Uste dut izan ere prozedura Europan hala dela. Halako gertaera bat dagoenean eta eskari bat, kasu honetan guk eta ekologistak martxan eta egin geniona Europar Parlamentuari, Europar Parlamentuak egiten duena da estatu horretako agintariei eskatu txosten. Horregatik ikerketa esaten denean
ikerketak eta ikerketa daude, ez da? Baina hitzak iradoki lezake badagoela lan bat, eta ez, hau da, txosten batzuk eskatu jaso eta horiek aztertu. Eta txosten horiek dira Eusko Jaurlaritzak emandakoak. Eta lehen uste dut, apur bat entzun dut aurreko tertulia hori, aipatu da, legea nork egiten duen, hau da, marko legala bete da, baina eski marko legala jarri dute Eusko Jaurlaritzan dauden alderdiek, eta dato bat, baino ez aipatzeagatik, zen marko legal hori asko aldatu da urteetan, 2000 urtean industri zailburua zela, Josu Jon Imazek egin zuen aportazio handienetako izan zen ikuskaritzak industrian egiten diren ikuskaritzak liberalizatzea eta privatizatzea. Orduan, gaur egun 2000 urtetik legala da prozedura bat, besteak beste dakarrena ikuskaritzak egiten direnean ikuskatu baten enpresa horrek aurrezaki egiten direla eta barela. Orduan, jarri behar da txosten hau, ikerketa baino gehiago ni txostena dituko nioke, 3 orrialdeko txostena jarri behar da parametro hoietan, ezta? Ulertzen dugu Tapia andereak eta Eusko Jaurlaritzak erabiltzea hauz, ikusten dute haien burua zuritu behar dutela arlo honetan. Ze hemen gainera, hau gauza guzti hauen aurretik badago logika eremuan kontu bat, aizu. Hondamendi hau gertatu bada, eta horren gaineko, jarduera ekonomiko horren gaineko kontrol publikoa Eusko Jaurlaritzari badagokio, eta gertatu dena gertatu bada, eta Eusko Jaurlaritzak ez badauka inolako ardurarik, nor dauka ardura hemen? Ez dakit, langileak, akaso, edo oso zaila da ulertzea. Aipatzen zenuenaren hildotik ere beste hainbat txosten ere badaude, Luiziaren ostean edo Luiziaren aurretik ere irregulartasunak egon zirela konstatatzen dutenak. Bai, jakina, horre, batetik dago volumena bera, en fin, baina, uste dut zeo zer aipatu dela, ez dut ondo segitu, estate baterako amiantorena, ezta? Horre esaten da, baita ere, zelan amildu eta berea lanak hasi ziren ondo, lanak hasi ziren, lehenengo helburua autopista libratzea izan zen, Gero konturatu ziren, zer zen amildu zena, zabortegia. Eman zituzten 12 bat ordu erreskate lanetan, eta halako baten, ara nun langile batek esaten duen, aizu, hemen amianto pilo bat dago. Eta osalanekoek, abai, orduan eten egin behar da, eta eten egin zen egunetan bilaketa amiantoaren. Orduan, hori jokabide egokia baldin bada, edo, bakoitzak ikustea dauka. Eta amiantoarena, beste gauza asko aipatu daitezke, baina, amiantoarena legalki 2013-tik onuntz izuri zuten. Hau da, 2011-tik 2013 arte, amiantoa legezkanpo isurtzen ibili ziren, eta isurtzen gainera, ez zailkatzen eta bar. Eta hau diogu, ze amiantoa isurtzeko behar den baldintzetako bada amiantoarekin lan egiten duten enpresen erregistroan izena ematea. Eta hori ez zuten egin 2013ko irailera arte. Adibide bat, baino ez da. Guk atzo, hau entzun eta gero, Tapiaren adierazpenak entzun eta gero, beste esan genuen, hemen badaukagu beste, honi kontrapuntua jartzen dion beste bat, eta hau bada ikerketa bat. Epaileak eskatu ziona CEDEXi, hau da Espainiako Fomento Ministeritzaren organismo bat, eta CEDEXek igazko abenduan, bidali zuen bere peritu txostena epaitegira. Hau, 234 orrialde daude. Eta atzo zehaztu genituen horra aipatzen diren punto batzuk. Txosten horren, ikerketa horren, CEDEXen ikerketaren helburua amiltzearen kausak aurkitzea. Esate baterako ez da sartzen amiantoa eta beste sustantzia batzuk nola
eta nola isuri diren, eta baizik eta kausetara, amiltzearen kausetara. Eta hor, sailkapen bat egiten du, faktore ugari aztertzen ditu, eta bakoitzari ematen dio maila bat, ezta? Amiltzean ze zerikusi auki duen, zerikusi handia auki du, oso handia, urria, ertaina, eta guk aipatu genituen zerikusi handia eta oso handia auki duten faktore batzuk CDSek detektatutakoak hor. Esate baterako proiektu eraldatuan, hainbat dokumentu aurkeztu ziren, eta haien arteko kontraesan nabarmena daude. Osea, gauza ez diferentea, baizik eta kontraesakorrak esaten dira batetik bestera. Proiektu horren oinarrizko kalkuluetan hau guztia oso zehaztuta dago, ikuspegi geologiko batetik eta fisiko batetik. Proiektu horren oinarrizko kalkuluetan akats nabarmena daude. Geosuntzak aldatzen ziren eta txarto erabili ziren. Hau da, isurtzen direnean hondakinak, kantitate batera iritsi eta gero geruza batzuk hartzen dira, gero jarraitzen da isurtzen, gero beste geruza batzuk, geruza horiek euki behar zuten eta proiektuan agertzen zen alde bata, nola esaten da, leuna, eta bestea granulatua edo latza. Eta lodiera bat. Ez zuten kumplitu. Eta horrek zerikusi oso handia auki du amiltzean. Aipatzen dute baita ere, eta kausa, zelan esaten du, txostenak esaten du desenkadenante, amiltzearena, osea, ez dakit kausa sortzailea edo abiarazten duena desastrea edo, hondakinek hartutako altuera. Eta altuera, gauza guztia bezala, neurtu egin behar da, baina altuera biztako gauza bat zen. Ikusi egiten zen gauza bat zen. Beraz, ulertzen dugu Eusko Jaurlaritzak premia sentitzea, ala sentitu du azkenengo 2 urte pasa, bere irudia arazo honetan garbitzeko, baina Eusko Jaurlaritza arazo honen parte da, parte garrantzitsua. Estatuaren biktimak asimetriatik berdintasunera txostena helarazi dio Foro Sozialak Nafarroako Parlamentuko lehendakari Unai Ualderi. Aurtengo udaberrian Madrilen eta Donostian izandako jardunaldietan bakegintza eta elkarbizitzari begira estatuaren biktimek egindako ekarpenak jaso dituzte bertan eta parlamentuko agerraldi batean laburbilduko diete edukia talde guztiei urriaren 19an Eusko Legebiltzarrean ere aurkeztekoak dira txostenak. Txostenean jasotako eskaera nagusiak 8 dira. Lehenengoa, giza eskubideen urraketak jasan dituzten pertsonei errespetuz entzutea. 2, belaunaldi berriei zer gertatu den transmititzearen garrantzia hainbat mekanismo erabiliz. 3, estatuaren biktimen testigantzei eta esperientziei publikoki ematen zaien tratamendu desorekatuarekin amaitzea. 4, biktima guztiak ezin dira homogeneoki tratatu. Ez eta helburu politiko alderdikoietarako erabili ere. 5, biktima guztiak aitortzea, kategoriarik eta diskriminaziorik gabe. 6, neurriak hartzea biktima guztiek duten eskubide nagusia, egiarako eskubidea, bermatzeko. Izan ere, horrek albidetzen du biktima guztiei dagozkien gainerako eskubideak bermatzea. 7, 1978ko sekretu ofizialen legea indargabetzea. Eta azkena, estatuak epe labur ertainen giza eskubideen urraketan duen erantzunkizuna bere gain ardezan behar diren baldintzak eraikitzeko lan egitea. Eskuineko aktivistak haurdunaldia eteteko kliniken aurrean batzen hasi dira emakumeen aurkako mezuekin. Duela hilabete batzuetatik ona, espresuki debekatuta egon arren Donostia eta Gasteizko Askabide kliniketan batu dira. Azken egunotan arduradunek auzitara jo dute ertzaintzaren jarduna nahikoa ez dela iritzita.
Denon garaipen bat izan da, osea, zorionak. Bai, hori da. Ez gaitezen horrexatu, hauek ez gaituzko pasean utziko, hau pasue, hemen jarraituko dugu. Era horreka feminista! Mugimendu ultrakatolikoek emakumeak jasartzeko helburuz egindako ekintzen aurrean eta poliziaren esku hartzea ez nahikotzat jota taldea klinikaren atarian batzen jarraitzen dutelako Askabide klinikak epaitegietara jo du legea bete dadila exigitzeko. Igor Elberri Gasteizko Askabideko zuzendariak azaldu digu egoera Eguerdiko magazinean. Esan dugu, azken egunotan berriro ere talde eskuindar horiek bueltatu direla Askabideko klinikaren aurrean, aipatu behar da baita ere Askabide klinika Osakidetzarako lan egiten duen klinika bat badela ez, eta normalean Kuaresma garaian ikusi izan ditugu kliniken atarian, baina berriro ere ez, eta abortuaren nazioarteko egunaren arira berriz ere agertu dira bertan. Gasteizen, esan dugu egunero izan dituzuela bertan, nortzuk dira? Bai, antiabortistak dira, aurkitzen ditugu gure klinikaren aurrean, eta guk egiten duguna azkenean da, hauek lege bat dago, lege hori martxan jarri zenetikan ez ziren egon, lehenago egote ziren, orain arte ziren egon, eta orduan guk lehen bazte azkenetikan egunero hor da aurrean dazkagu, eta guk egiten duguna da, hau denuntziatu, identifikatzea deitu poliziari esan, identifikatzeko pertsona horiek, jakiteko nor denuntziatu behar ditugun, eta mesedez legea aplikatzea, eta orduan ezin duten esklika aurrean egon, alde egitea hemendikan. Karo, gure harridurako lehenengo egunetan ikusten dugu nola poliziak ez duen horrelakorikan egiten, eta bidaltzen ditu, jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joten gara, denuntziatzen dugu justizian, eta atzokoan bai Gasteizen, segan Donostian ez, Gasteizen identifikatzeaz gain, santzieten hemen ezin zutela egon, eta orduan beste toki batera joan dira beraien protestak egitera. Donostian berriz, identifikatu bai, baina jarraitzen utzi diete beraien protestekin. Beraz, egoera honen aurrean, beraz, aipatu duzun bezala, epaitegietara jotzea erabaki duzue, hain zuzen ere ertzaintzaren jarduera hori delako, aipatu duzuna, eta handik aurrera ez dutelako antiabortistak edo talde eskuindar hauek kliniken atarietatik alde eginarazten, eta aipatu duzuna, legez debekatuta badaudela elkarretaratze hauek, jazarpen hauek, eta hain zuzen ere, Osakidetzaren zerbitzua, zerbitzu publiko bat eskaintzen duzuen heinean, emakumeek badutela, ez? Lasai eta egiteko, joateko, eskubide hori, eskubideak urratzen ari direla hain zuzen. Bai, tan dioena da, protesta hauek ezin direla egin kliniken emakume bat, etetera datorren emakume batek ez dituela aurkitu behar, bidean horrelako koakziorikan jasarpenik emango dituen beste pertsonak. Hori da legeak eskatzen duena, eta orain ikusten ari garena hori bi aktuazio desberdintan, orduan eskatzen ari garena da protokolo bat, denek berdin egitea, eta ertzaintzak berdin jokatzea toki batean eta bestean. Eta hori lortzen dugunean, protokolo hori lortzen denean eta aplikatzen denean, legea bezala, jarriko da orduan emakumeak libreki etorko dira, etc. Eta zer espero duzue hemendik aurrera, epaitegietan jotzaren ondoren, zer nolako ebazpena espero duzue?
Hombre, legea hor dago, así que ebazpena gure aldekoa izan beharko luke, horretarako dago. Ez dakiguna noiz izango den, badakigu justizia berak markatzen dituela, eta orduan, guazen orain denbora jokitxo egitera, horretarako ere gaur bertan eskatu duguna da, deitzen direnak medidas kautelares, denboraldiko neurri batzuk, non epaile batek hau erabakitzen duen bitartean, emakumeek hau ezin dezaten konzentrazio jarraitu jasaten. Kultura arloari helduta, geruzak jaio da gazteen pentsamendu kritikoa eta autonomoa elikatzeko ikusentzunezkoa, elkareta jakinek elkarlanean sortu dute proiektua. Euskara oinarrian gazteak elkarrizketan jarri ditu haien pentsamendu kritikoa eta autonomoa landu eta sustatzeko momentuz, 6 atal egin dira eta 6 gairen bueltan, eta beste 3 daude martxan. Igual, pixkat jipia bezala, baina egia esan jartzen izenean pentsatzen zer desidan eretzako edo nire ingurukontzako. Konturatzen naiz, tortze izkiela burura, jakin mina bizipoza mantentzea. Juergan ezakitzu, baina esken berotzen naiz oso azkar. Osa, nire juergan ikatzen dut. Noa nire lagunekin, y yo, ai ama, es que no puedo, behar dut araintze bertan, eta gero, igual iznatzen zen aurreko gunean. Ezaten zu. Atzo ze hostia. Ze hostia, eta lortzen duzenean dices, en serio? Eta iruditzat dagoela esaldi bat oso trampatia dana, esaten dagoena, zure burua maitatu behar dozu lehenengo, bestek maita zaitzaten, ez? Eta iruditzat oso trampatia dela, ze gure autoestima bai eraikitzen dugu bestekiko dekogun harremanetan eta gure harreman sozialetan. Eta eguneko albisteekin bukatzeko berriz, Euskal Herriko artistak Iranen eta Kurdistanen protestan ari diren emakumeen aldea azaldu dira. Emakumea bizitza askatasuna leloa euskaraz eta kurdueraz esaten grabatu dute euren burua, besteak beste Itziar Ituñok, Miren Amurizak eta Uxue Alberdik. Gian Azadi, emakumeak bizitza askatasuna. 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 Gian Azadi, emakumeak bizitza. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Benize taldearen urrea intxaurrak eta txampaina kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago. Nahi duzuen aldiro 11.eu satarian bihar arte. Urrea intxaurrak eta txampaina.